Egun ondan hori, eta ongi etorri, DBH lehenengo mailako gure ikasle maiteen antzeslanera. Bueno, esan behar dugu momentotan tentsio handia dagoela hemen, atzealdean. Baina irakasleok bai azpimarratu behar dugu, pozik eta harro gaudela egindako lanarekin. Azken asteetan, gure ikasleek lehen zibilizazioetako emakumeak aztertu dituzte, gidoia idatzi dute, paperean sartu dira, entseguak eta azpimarragarria da izan duten lanerako gogoa, ardura, lankidetza. Gure aldetik, irakasleon aldetik esan behar dugu plazer bat izan dela beraiekin lan egitea eta oso harro gaudela. Gora gure herri eskolako ikasleak. Eta bai azpimarratu behar dugu baita, isiltasun osoa behar dugula. Hemen konzentrazio lan handia daukate aurretik, eta eskertu genuke mugikorrak itzalietan mesedez, eta isiltasun osoa, eta disfrutatu. Disfrutatu ikasle hauek egin duten lan ikaragarri hontaz. Mesopotamian gaude. Kristo aurretik 2285 eta 2250 urte arte. Hemen dugu Eneduan. Eneduana Sargon Akadeko erregearen eta Tasilutun erreginaren alaba da. Inanna Ilargi jainkosa Sumeriaren apaiz handere nagusi izendatu zuen. Ur hirian bizi da, Sumeria hegoan. Eneduana idazle, legegile eta astronomoa da, emakume boteretsua. Zuk agindu eta guk bete. Baina, non gaude? Nola iritsi gara ona? Baina guk geoz otortatzea gende. Begira paisaia, basamortua dirudi. Niri iruditzen zait Mesopotamian gaudela. Agian betaurreko atarrenik izan dira. Ixo, ez daude bakarrik. Begira zein dagoen hor. Hori izan da irakasleak erantzegun apaiz handeren nagusia. Hori apaiza zen. Idazten dagoen emakumea. Eneduan ez da? Apaiz handeren nagusia, kontuz, norbait dator! Zer diozu? Nortzuk dira? Eizara ez du, apaiza. Ni Eneduana naiz, Sargon erregearen alaba. Eta zuek, nortzuk zarete zuek? Zer dara mazue jantzita? Nola sartzen zarete nire aurrean horrela saltzera? Ez zen gure asmoa molestatzea bakai guzu. Baina, zer dara mazue soinean? Eta buruan? Zer da hori? Bisera bada. Zertarako? Zer ez egina dago? Krokodiloa zarez? Ez, plastikoa, sintetikoa da. Plaster? Arraro. Barkatu, galdera bat. Zu emakumea zara ez da? Ez, igera izango naiz. Eta orduan nola iritzizera apaiz izatera? Barkatu? Gure garaian oso emakume gutxi dira apaiza. Bani errege baten alaba naiz, eta berak izendatu ninduen apaiz handeren nagusi. Zer du barraroa horrek? Eta nola lortu duzu garai honetan emakume izan da astronomo, legegile eta idazle izatea? Pazientzia agortu zait, nola lortu? Lana eginez, inspirazioa bilatuz. Emakume izan da? Nahikoa da, aizu! Emakume izatagaitik zer izan behar dugu ba? Ikusi zinak, arraro dira zuen arropa horiek. Emakumea oso garrantzitsua da mundu honetan. Zer egingo zenukete buruaren? Hemen jainko asko daude, eta denak gurtzen ditugu. Garrantzi handiko dira. Benetan zuen herrialdean ez dagoela emakume jainkosarik ez da apaisik ere? Ez, gure herrialdean ez daude emakume jainkosarik, eta emakume apaizik ere.
Zuzenean erlijio monoteistak ditugu, eta gizonezkoa dira gehienak. Asko daukazu ikasteko. Aurkezpenak egingo ditu. Hemen duzue Inana Jainkosa, edertasunaren, maitasunaren eta geraren jainkosa. Hau ere boteretsua. Denetzun dut, zer kontu arraro dira horiek, jainkosarik gabeko mundua. Bai, guk, beno, baliteke gure zibilizazioak, atzera egin izan zenbait kontutan, zuek hemen, botere erregalarik ez eta. Arrakala zuek duzuena, emakumeon gaitasuna zalantzan jartzea ere. Lasai Ereduana, lasai. Guk jakin mina bezerik ez dugu. Noiz hasi zen emakume eta gizonen arteko berezita. Mesopotamian ez, lehenengo zibilizazioa da gurea, baina zenbait alderdietan zuena baina aurrerako jagoa. Nabarmen! Uste dut nahi ikasi ditula, guazen. Ere, desagertu egin dira, jainkoak ote ziren, itxura horrekin ez neska. Kristo aurretik 1340 urtean gaude orain. Antzinako Egipton, 18. dinastia dago indar. Hemen dugu Nefertiti. Nefertitiren izenak edertasuna iritsi da esan nahi du, eta halaxe da bai, emakume ederra eta boteretsua baita. Senarrarekin batera monoteismoa eta ondoren ikonokrazia bultzatu zituen Nefertiti. Aton zen jainko bakarra Nefertitiren garai. Zual zara gaurko gerlaria. Bai, nire, entrenatzeko prest. Prest? Bai. Berriz! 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 Uste dut gaur kusneko dela, borrokatzeko preso be. Ez! Nire zeian abentzako bizitza para eraiki behar dut. Une honetan, gure herrialdea aberatsa da, baina edozein momentutan, kanpotik erasoak etor daitezke. Ondo da, baina hori esakon deskatxua, Mercedes. Aizue, uste dut Egipton gaudela. Jako uste duzuen Nefertiti eta duzeko aukera izango dugula? Bai, ziur bai, eta gu Egipto da. Bai, baina Egipto oso handia da. Nik uste dut historiak zehar galdu egin garela. Ez gara galdu. Entzun, norbait dator. Frontetik datorren oso irakurria duzu. Lasaitzeko da, ez omen dago berririk. No news, good news. Nor da bidon? Ez ganoz borrokatera. Nortu zarete zuek? Ez zenuten hemen egon behar, hau hemen di! Mesedez, bidea luze egin dugu, utzi galdera batzuk egiten. Gaur ezin du, irautza bat du jokoan, edozein pertsona etor daiteke erasotzen. Nortu zarete? Zer duzu ez soinean? Bueno, eroso jantzita datoz, eskarik ez. Eroso! Eta hau zer da, arma sekreturen bat? Hau kremaiera da. Eroso, horrela zentzarete eroso gun, dana duzuelo duta, eskututa. Kantzak, bueno, baldintzek ez zure jantzi hori erosoa izatea. Bueno, ez du jantzeko denborari. Ez izugu denbora asko kenduko. Zugandik ikastera gatoz. Emakumeek Egiptoko historian izan duzen garrantziaz gehiago jakin nahi dugu. Emakume, zuz motxara sortzen didazue. Zer jakin nahi duzue? Badakigu zune Nefertiti zarela, Egiptoko faraoia. Jakina! Eta zure senarrak enakonera. Bai, hori jakina da Egipton. Baina gu 2024 gatoz.
hasi zarete. Lehen esan duzu irantza duzula eskatean, zer esan nahi duzu horrekin? Jainko bat izango dugu herrialdean. Herritarrak ez dira zerrituko. Bai zera, ni faraoia naiz. Aton izango da jainko bakarra. Aton jainko bakarra. Hori da neska mutila. Ze ondo nefertiti, zu emakumean eta boteretsua. Bai, ni Akenatonekin eskondu nintzenikan, bere eta nire artean ez dago desberdintasunik. Bueno, desberdintasun bat egotekotan ni boteretsuagoa naizela. Gure garaian, herrialde gehienetan gizonen gobernatzen dute. Pixkanaka emakume batzuk boterea lortzen ari dira. Baina 193 herrialdetatik 22 lehendakari emakume daude soilik. Hori ez dago ondo. Gauzak gaizki daudenean, esku hartzea ezinbestekoa da. Bai, baina ez da inerreza. Aizu nefertiti, zein da zuen izenaren esan nahia? Edertasuna iritsi da nire izenaren zain nahia. Bueno, nahikoa da. Nik launtza bat dut jokan, eta zuen nahikoa duzu zuen garai xelebra horretan. Gure denboraren lerroan antzinako Greziara egingo dugu jauzi orain, Kristo aurretik 750 urtera. Hemen dugu Safo. Greziar olerkaria da bera, Greziar olerkari garrantzitsua. Platonen mitologian musen parean irudikatzen zuen. Saforen poemak aintzinan hartuak izan ziren, aintzinetean. Eta poeta askorentzat inspirazio iturria izan ziren. Kristo aurretik 5. mendeko Atenasen ezagutu eta errezitatzen ziren. Antzinako Erroman ere ospe handia izan zuten. Saforen maitasunezko poesiak neska izkeinak dira. Izan ere Safo homosexuala zen, Safo Lesbosen bizi zen, eta hor lesbiana itzaren jatorri. Non ikasi duzu hain poesia politak egiten, adituta nago. Nire ikasi, hasteko asko irakurriz. Jakin ikasi maiteo irakurtzearen, idaztearen eta ulermenaren oinarria. Eta ondoren, idazteko inspirazioa behar da. Inspirazioa nire inguru aztertetik dator. Gure musa zara. Nire poesian, zuez zaudete. Emakumen arteko maitasunan idazten dut. Edertasunan idazten dut. Bizi eta sentitzen dudanari buruz idazten dut. Hori baita hoben ezagutzasunan. Nire poemak nire musari zuzentzen dizkiot. Barkatu, zer da musa bat? Sekulantzen itxarrar horiek, zu. Musa bat, bai guri, bai idazlei eta bai margolari adibidez, gure lanak egiten inspiratzen dituzten pertsonak dira. Gehienetan, guk gehien maitatzen ditugunak hain zuzen ere. Orduan, oso garrantzitsuak dira musa, da. Bai, sortzailontzat berezi, baina
edonork ere beharrezkoak ditugu. Denok behar dugu inspirazio iturriak. Nor maite, nor mirestu. Baina, nor zarete? Atenazetik zatozte? Korintotik alegia? Ez zarete orbeile ezagunak. 21. mendekoa gara. Historiako emakumeak hobeto ezagutu nahian zure gana gatoz. Zu horietako bat zarenez, zure bizitari buruz jakin nahi dugu. Ai, bagarduan, ospetsua izango naiz. Ospetsua, gure garaiak emakumeen arteko maitasunaren behitzeko safismo eta lesbianismo hitzak berezitu dira. Zugatik, Lesbos eman bizi zen poeta, famatu dut, zuzeu Safo. Benetan, emakumeen arteko maitasunari izena jarri diozue. Ez alda ba hori ohikoa etorkizunean. Zergatik jarri diozue izena. Konplexua azaltzeko Safo. Etorkizunean gora berak egongo dira zeniko gata. Gure arteko maitasuna ere debekatu egingo da. Gure garaian zorionez, gogok asko zendoren onartua dago, homofobia hor dago. Homofobia? Sexu berdinekoak elkarmentatzea borotatzeari homofobia deitzen zaio. Ai ama, beldurgarria, zer gertatu zaio zuen zibilizazioari? Atzerantz joan alzarete, idatzezazuen maitasunaz, edertasunaz, eta ez horretan. Ene, Safo, ondo altzaude. Esan dio zuen barrabazkeria guztiak entzun ondoren zorabiatu egin da. Bera oso zentzibera da. Ezin dut jarraitu kontu hauek entzuten, isildu mesedez. Zuen mundu horretako gizartearen pentsara desegoki horien gain informazioa izan du. Gehiegi da egun baterako. Barkatu, ez dugu ezer gehiago kontatuko. Ege izan, ez dugu nahi etorkizuneko duzuen ikusten duen, horra zatuzten nahi. Eguno, zer gertatzen ari da hemen? Horta botatzen zintuan eta pentsatu dut bisitan etortzea. Ondo altzaude, mortutxaren etorri naiz. Ze polita zaren, no zara zu? Ni afrodita naiz, maitasunaren eta edertasunaren jarrikoz. Nondik zatoz? Ni Zipretik, hau nire jaioterri. Zipret, Mediterraneo itsasoan dago, Euskiatikan nahiko gertu, eta bat. Eta nola iritsi zara ona? Itsaso Nikoziatik. Hau guztazio ikustea, dena gani bera erortzen ari zain etorkizuneko konta horrek erosan da. Lazain maitea. Etorkizunean, maitasuna garotuko dute, eta izena jarriko diote, homofobia. Hai nire Safo eta landuri maiteo. Beldurrek eta konplexuek iraziko dute borrokan garai batzuetan. Baina zuek erne eta tinko. Eutsi maitasunari, eutsi zuen muzei, eta etorkizuna zuena izangoa. Maitasunarena Eta askatasunarena. Baina nola kontatu du historia Safo bezalako sortzaile handi baten historioa? Azalpenak eskatzera goaz orain. Zer dela eta desitxuratu edo desagertarazi dira azpimarragarriak izan diren hainbat emakumeren figuran historian zehar? Si non potessi calix transire, nisi viva millum, fiat voluntas tua. Safo, ja! Idatzi hobetan sexu berdintasuna aldarrikatzen du. Entzun behar direna. Emakumea gora, emakumea gora. Idatzi hoben azutera botako dituzke. Ederra omertzen, baina hori nor dakiba. Ja, nik itxusia, txikia eta hotz koloreko azalarekin deskribatuko du. Hori. Bere olerkiak penarriak dira. Begiko mina ematen didate irakurtze hutsarekin. Poeta ona, mesedez. Emakumea izan duen nola izango da poeta ona. Hau da zorabioa. Bai, zer? Nungo huen?
Lomachenko eta Oviedo ze? Taziano eta Bido de Montre! Lasai! Zergatik desitxurratu duzu ezafu, zer dela eta? Zertarako erizerte ezafoz engoz ezatarrak idazten? Zer duzu ere kontra? Nola egongo naiz badauz emakume inguratuta dagoen emakume sortzaile batekin? Bakoitza bere lekuan. Eta zer du batxar hori? Aizu, pixka eta komplejatuta zaude ezta? Zer dintzen horrek? Zuek mutilak izan esan duzu ikusten. Emakumeak Safoko osoak jarraitu egingo lituzke. Eta hori ez da onargarria. Beraz, Saforen pekatua emakume independente eta sortzaile izate izan zen zuentzat. Adi, mundu honetan emakume jakin egin barrute zein dan behar lekua. Sortzaileak gu gara. Ezin da izan munduan zehar idatzi eta idatzi irautzaia zabaltzea. Emakume buruan txorian sartzen eta hogei nazten. Zeinen ziguri, zuen hobebelarerako izango da eta. Kendu ez hori, ni ez nahi zu esatako. Guk ez ditugu zuen beldur eta txorakeriak. Sortzaile bezala, onak izango zarere. Baina, gezurra erabili behar baduzue, Safo desitxuratzeko, asko ez duzu sinesten zuen lanen. Eta jakin ezazue gure garaian ere mutillo berdintasunaren alde egingo dugula, eta ez ditugula zuena bezalako beldurrak izango. Zera, zuen garaian emakumeko eta dituzue? Ez! Bai, asko. Eta sozialariak eta agintariak. Historian zer, hainbat emakume olerkari famatu egongo dira, Itxaro, Gorda, Amaia, Laza eta bat. Eta denak bikaina. Zuen berriz, ez duzuen txikipedian artikulurik ere izango. Ovidio, zer da? Nora goaz? Zuek biak, Saforekin egin duzuena batzuk periota. Bai, horrela da. Orain jende engainatuko duzu, baina gure garaile izan egia jakingo da. Safo olerkari bikaina zela eta biak konplikatu bera desitxuratzen zaiatu zirela. Hori ez da posible! Beraz, akin ezazue zuen idatzik ez dutela bere helburua lortu. Azkenean beti herria nagusitzen da. Bota baita zirela da. Lehen zibilizazioetan, beraz, ohikoa zen emakume erregina apaiz buru edota jainkosa ukitzen. Botere arrakalaren arrastorik ez Sumeriar herria. Sexu askatasunari dagokionez ere aintzinako Grezian eredugarria izan daiteke. Zer gertatu zaigu beraz, aurrera egin dugu edo atzera neurri batean, ondoriak ateratzeko ordua heldu da. Piskat zora betuta gazitu naiz. Baita nire. Tira, zer dut zaizu egan ikustu zuena? Lehen zibilizazioa, emakumeen historia jakin da, ze ondori atera itzakegu? Oso interesgarri izan da hiru emakumeak aztertza eta horrekin egote. Nik atera dut ondori bat. Lehen zibilizazioak Mesopotamian eta Egipton gauza batzuetan gure aurretik zebiltzen. Patriarkatua. Gaur egun, egiten dauden emakumeak grupaz begiratzen dira. Bueno, eta ez daudenak ere bai. Fascismoa oso errotuta gaur. Mesopotamian, emakume batzuek nolabaiteko berdintasun estatu lortu zuten. Egipton, gizona eta emakumeak ondo berezita zeuden gizarte tradizionalean. Baina Nefertiti ikusi zuen bezala, eskema aldatu nahi zenarentzat ez egon oztopo gaindesunik. Grezian, gauzak okerrera doaz. Eta milaka urteren ondoren, hemen gaude. Oraindik asko ideaz matxismo eta feminismoa esaten dute. Bai, hortik hasita, gaixi. Henok eskubide berdinak eduki beharko dituzte. Eta zararen, hogeita indarkeria matxistaren aurkako eguna aldarrikatu beharra ere. Bai, zoritxarrez oraindik aldarrikatu beharra daukagu. Eta badakizu zer gertatu zen Rebeka Txartegirekin? Eta hori nor da ba? Rebeka Txartegi azken olinpiadetan parte hartu eta gero, bere gizona izandakoa erregin zuen atleta bat zen. Eta nolaten ez da zabalorriago albiste hori? Bueno, albiste asko eta asko ateratzen dira egunero, eta ez dakit bat ez ari garen ontzen. Gogoratu hori on gertatutakoa. Gizon batek bere bikotek bide izandakoa tiro zuen, eta gero bere buruaz beste egin zuen. Bada garaia guztia gertatzeko.
Bai, baina nola? Indarkeria matxista moztuta, agintze postuak hartuta. Gure eskubideen alde borrokatuta. Arrazi duzu bai, tira, gaur indarkeria matxisten aurkako eguna da. Noiz dugu egun hau, badakizue? 1989 aurrera dugu indarkeria matxistaren aurkako egun. Eta zergatik egun hau? Egun hau, iragarez tenentela matxistaren ondoren proposatu zen. Azaroaren 25ean hilik aurkitu zituztela. Zein dira iragarezkar? Dominika Republikan 1960ko azaroan torturatu lotxatu eta 3 espakil zituen. Usarta zirenik ez akiren usarte zagoen dut. Bakarrik ez da erraza ausarta izatea, baina denok batera bai. Indarkeria matxistarik gabe, aske! Dardarka zeruak. Dardarka zeruak, kalea estatuak. Dardarka epaile, legedi estuak. Emakumeak gaude ia lertzear. Garrasi batekin egan irtetzear. Aste bakoitzeko minutu bakoitza. Hildako aizparen minaren oroitza. Alaba emazte, ama naiz neskato. Ezaztu izenak izan zirelako. Grebara joaten diren kideengatik. Azki da, oihuka plantatzeagatik. Denontzat ere du zaretenengatik. Mundua irautzen duzuenengatik. Beldurrak usatuz, kantuan jotake. Bada zer eskatu aldarikatua. Zama urratu arte, bizirik ta azke. Behingoz jauzi dadin patriarkatua. Denari zu eman, apurtu zeraiki, inor begiak itxi ezkero jaiki. Jadanik ezin gaitu inor gelditu, bat ikutuz gero mila ikutzen gaitu. Ni naiz Ane, Judit, Marta, Talea. Ni naiz Ingrid, Paula, Maribi, Andrea. Ni naiz jipoitu zenuen emaztea. Ni umezurtz utzi zenuen umea. Ta aurre egingo dizun emakumea.
Egiptoko herritarrek eratu gure protestak. Afganistak oegoen batekin daude gurtenak. Martxatuta jukaretak unero, Zerroiona. Lagunak, Afganistako egoetarkin gaude gutenak. Denbezartu dantza egin horrelak eziezinak gara. Afganistako egoetarkin gaude gutenak. Markatuta juka dezagun Zerroiona. Mundiala da odeo emakume indartsua.